Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 11 asteazkena da eta elkarrizketa bat izanen dugu. Leire Ribasekin hitz eginen dugu. Leire Ribas Zizur Nagusin kokatuta dagoen Erreniega ikastetxeko amatxo bat da, eta hauek sindikatuekin batera eskatzen dutena da ratioen jaitsiera lineala eta lehen hezkuntzako bigarren mailan beste klase bat irekitzea. Honen harira, azken arazoak kontatuko dizkigu eta hezkuntza departamentuarekin, bai Nafarroako gobernuarekin izan duten harremana kontatuko digu. Baina beti bezala, goazen lehenengo betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1688an, Frantzia, Ingalaterra eta Holandak ituna sinatu zuten La Haian eta Carlos Bigarrena Espainiakoak ondorengorik ez zuenez, bera hildakoan lurraldeak elkarbanatzea adostu zuten. Urte batzuk geroago, 1700 urtean, Carlos Bigarrena Espainiakoak Frantziar erregenaia izendatu zuen ondorengo. Borboi leinuaren lehenbiziko Espainiako erregea izan zen Filip Bosgarrena. Egun berean, baina 1934an, Espainian saiakera iraultzailea bertan bera geratu ondoren, Garrotebil heriotza zigorra berrezarri zuten. Eta bukatzeko, 1960an, Espainiara lehen aberastutako uranioa iritsi zen. Ikerketa eta esperimentaziorako erabiliko ziren 60 kilo ziren eta horrela aro atomikoan sartu zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean, TE4000 hegaldian musikala. Autismoa duten bi gazte laguntzan daude. Haien autonomia erakusteko helburuarekin, haien terapeutak Latinoamerikara egin beharreko bidai bat proposatzen die. TE4000 hegaldian jaso ikastolak abiarazten duen 11. musikala da. Arratsaldeko 7etan baluarten 15 euroren truke. Larun batean, bertso bazkaria Joanes Ilarregi eta saioa Alkaizarekin. Burlatako Axular elkarteak Joanes Ilarregi eta saioa Alkaizarekin bertso bazkaria antolatu du. Bazkarirako txartelak txosnatan eta ostarten eros daitezke 30 eurotan. Eta bukatzeko igandean ganbara antzezlana. Protagonista familiaren baserri zaharrera joan da huraxe saltzeko asmoz. Ganbaran sartzean, hau da, bere antzinako aterpe eta jolas labirintoan sartzean, antxe aurkitzen dituen gauzek oroitzapenak ekartzen dizkiote erruz gogora. 6 urtetik gorako aurrei zuzendutako ikuskizuna. Arratsaldeko 6etan Zizurreko kulturretxean. Sarrerak 4 eurotan. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Volkswagen Nafarroak 2024 eta 2026 arteko urteko KPI-aren araberako soldata igoerak planteatzen ditu. Enpresa eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak hitzarmenari eta soberakinari buruzko akordioa lortzetik gertu daude. Ezkerrean batetik Laboral Kutxak uste du Nafarroa 1,5 haziko dela aurten. Komunitateak Frantzia eta Alemania bezalako herrialdeen ahultasuna salatzen du. Bestetik pentsioen balioa 4 inguru handitzea aurreikusten du gobernuak. Eskuineko berrietan batetik 4 pertsona hil dira Berriozarreko trenbidean 2014tik. Azkena 22 urteko militar bat da futinerako bidean harrapatuta. Bestetik UPNeko Salvador genero indarkeriaren ukazioagatik gaitzetsi da. Euskarak sarean bidea irekitzen du. Sarean euskaraz 1.400 gazterengana iristen da. Argazki nagusian, palestinarrak eraikinen hondakinen gainean dabiltza Israelen bombardaketa baten ondoren. Titularrean, Israelek erabateko erasoaldia iragarri du Gazan. Europar Batasunak eskatu dio ez blokeatzeko elikagairik, urik eta elektrizitaterik zerrandako biztanleei. Diario de Navarrako titularrean, Nafarroan lehen kontsultaren zain daude, 4 pazientetik 3 ez dute hitzordurik. 1130 pertsonak 6 hilabete baino gehiago daramatzate ebakuntza baten zain. Eskuinean trenak harrapatuta hilda Berriozarren Alfredo Ortega Garzia Madrildarra, 22 urtekoa, militarra zen Aizuaingo kuartelean. Argazki nagusian, Israelen bombardaketek suntsitutako Gazako hiriko eraikinak. Tituluan, Israel Gazaren aurkako erasoa prestatzen ari da. Hamasek 40 haur hil ditu kiputz batean, horietako batzuk burua moztuta.
Behan batetik Alemaniako enpresek 10.000 pertsona enplegatzen dituzte Nafarroan. 100 enpresaburu eta profesional baino gehiago ari dira parte hartzen Diario de Navarra eta Zeneko Nafarroako eta Alemaniako enpresen bigarren topaketan. Bestetik Volkswagen Nafarroak konpromiso hartu du 2026an enplegu finkoaren egungo maila berreskuratzeko. Landabengo lantegiko zuzendaritzak ere urteko KPI-aren araberako soldata igoerak eskaintzen ditu. Garako titular nagusian, Zupiriak dio Bildarratzek zuzenketa zuzentzailea interpretatu zuela. Sailburua zuzenketa horren literaltasuna defendatzen ari da. Erantzun du Lakuako bozeramaileak. PSek Bildarratz mugimendua ondo ulertu ez zuen bakarra izan zela esan ondoren. Argazki nagusian Aitor Esteban eta Pedro Sánchez elkar agurtzen. Titularrean EAJ Pedro Sánchezekin bildu ostean akordiorik ez dago oraindik. Giro honean eta gai orokorren bueltan jardun zuten PSOEren presidentegai Pedro Sánchezek eta EAJaren kongresuko eledun Aitor Estebanek atzoko bileran. Ezkerrean Iraitz Mateoren kronika, bere tituloan lasa eta zabala gazteenek ezagutzeko. Behan Israelgo estatuak infernua agintzen du Gazan. Israelek suntsitzea eta infernua agindu ditu Gazan, eta murrizketa gabeko erasoaldi bat abiatu du. Lurraldea inoiz izango ez dena. Bukatzeko, Lazkano Iturbururen analisia, Hamas eta herri palestinarra. Berrian titular nagusian, Israelek berreskuratutzat jo du Gazako mugaren gaineko kontrola. Agintari palestinarrek ohartarazi dute zerrandako ospitaleak gainezka egitear direla bombardaketen ondorioz, eta korridore humanitario bat sortzea eskatu dute. Argazkian, Israelgo soldaduak Kafarraza kibutzean atzo. Lurrean hildako miliziano palestinar bat. Behan, batetik Salvador kargutik kentzeko eskatu du Iruñeko udaleko posizioak. Udalbatzak berdintasun zinegotziaren jokabidea gaitzetsi du indarkeria matxista ukatzeagatik. Bestetik Fagor taldea prestatuago dago nain, etxetresnak itxi eta 10 urtera. Jarraian, Belakok 5. diskoa aurkeztu du, Sigorregando. Bukatzeko Jaurlaritzak txikitu egin du etxe eskubidea aitortzeko antzinatasuna. 2015ko etxe bizitza legean jasotzen den eskubide subjektiboa garatzen duen dekretua onartu berri dute. Eta amaitzeko Euskal Herria Irratian berri nagusian, oposizioak gaitzetsi egin du Carlos Salvador indarkeria matxista ukatzeagatik. EH Bildu, PSN geroa bai eta zurekin Nafarroako zinegotziak batu dira Iruñeko berdintasun arduradunaren hitzak errefusatzeko. Azken osoko bilkuran Salvadorrek gizonezkoek izaera biologiko violentoa zutela esan zuen, indarkeria matxistaren izaera estrukturala eta soziala ukatuz. Beste berrian, sindikatuek mugimendu feministarekin batera erregistratu dute azaroaren 30erako greba deialdia. ELA, LAF, Steilas, ESK, N, Etxalde eta CGT sindikatuekin batera mugimendu feministako kideak izan dira azaroaren 30erako greba feminista erregistratzen. Nafarroko gobernuko jauregian deialdia egin dute denok parte hartzeko. Zaintza sistema eraldatzeko aldarria erdigunean jarri dute. Bukatzeko Iñaki Rubio kazetariaren hitzak. Draja aldarrikapen politiko bat da. Drajaren hegalen atzean erreportaje sakona egin zuen Iñaki Rubio Mendozak kazetaritzako gradu amaierako lanean. Euskal Herriko drag mugimenduan murgildu zen Rubio, edo beto esan da, Burundako Carrie Bradshawa. Metropoli foralean transformismoaren nondik norakoak izan ditu hizpide. Gaurko, biharko eta ostiraleko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur hildo beretik jarraituko dugu. Zerua oskarbi edo dei gutxirekin egongo da orokorrean, goio-dei batzuekin. Hego-ekialdeko haizea indar handirik gabe ibiliko da, eta arratsaldean ipar edo ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimoak pitxin bat igo daitezke eta leku askotan 30 gradu ingurukoak izango dira. Ostegunean bero egingo du berriro. Berriz ere eguzkitsu egongo da, eta zeruan goi-hodei fin batzuk besterik ez dira gertuko. Goizean haizeak hego-ekialdetik joko du eta arratsaldean ipar-ekialdetik. Temperatura maksimoak 30 gradu ingurukoak edo altuagoak izan daitezke. Ostiralean aldaketa batzuk ikusiko ditugu, baina oraindik ere beroa nagusituko da. Giro eguzkitsuarekin hasiko dugu eguna, baina arratsaldetik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugaritu egingo dira.
Goizean hego haizea ibiliko da. Aurreko egunetan baino zakarrago eta arratsaldean iparraldeko haizea nagusituko da. Temperatura maksimoetan ez dugu aldaketan handirik izango, baina minimoak hego haize biziari esker epelagoak izango dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Leire Ribas daukagu, Zizur nagusin kokatuta dagoen Errainiega ikastetxeko amatxo bat, arratsaldeon Leire. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Bai, ongi. Zuek lehen hezkuntzako 3. talde bat eta ratioen jaitsiera lineala eskatu duzue eta sindikatuekin bat egin zenuten eta zuek Errainiega ikastetxe aurrean elkarretaratze bat egin zenuten eta sindikatuek beste bat Nafarroako Parlamentuaren aurrean. Nortzuk zaudete honen atzean? Ze sindikatu, ze familiar? Bueno, lehen hezkuntza 2. mailako guraso guztiak, eskola osoa, udaletxea eta sindikatu guztiak batu izan dira gure mobilizazioetara eta gure eskaeretara. Hortan, denak hezkuntza departamentua ezik. Eta noiztik dator arazoa, noiz sortu zen egoera hau? A ber, egia esan, pasaden urtea oso urte gogorra izan zen, baziren ja oso gela oso zenbaki handiak, eta ikusi izan genuena da, zailtasun asko zeudela umeen artean, egunerokotasuna aurrera eramateko, ez? Eta umeek ere horrela, karo, ume gustora daude, umeak lagunekin daude, baina bai egia esan, ikusten genuela oso talde handiak zirela, ez? Eta ez bakarrik eskolak esaten zuelako, baizik eta, badago talde elkarreragile programa bat eskola barruan, non gurasoak astero, sesio ezberdinetara sartzen gara, umeekin hainbat jarduera egitera, ez? Guraso euskaldunak eta euskeraz izan behar dira jarduerak, eta bertan gurasoak ja komentatzen genuena zenolako zarata, zenolako mugimendua, zenolako, zaila zela, eta gu bakarrik 2 ordu ematen genituen gela hoien barruan, astean. Eta esaten genuen nola gure umeek, hainbeste ordu aste osoan zehar, hau, nola eramaten dute hau egunerokotasunean, ez? Baina, hortan, zenbakien barruan geunden, orduan, aurrera. Gertatu izan zena zen, aurten, ja pasaren urtean, urte amaieran, matrikulazio berri bat emango zela esan zuten, eta, zenbakien barruan jarraitzen dugu, orduan matrikulazio berria, baina aurten eskola hasi baino 2 egun lehenago, matrikulazio berri bat eman zen dataz kanpo. Orduan, eskolak planteamendu egin ziguten eta ratioek handitu egiten genituela eta 3. gela bat den eskaera egin behar zutela. Orduan hor hasi zen gure borroka, ez? Horren eskaera horretan. Eta ratioen limite hori badago 25ean, ez? 25 ikasletan. Eta zein da zuen egoera momentu honetan? Badaude bi gela, ez? Hori da, gela bakoitza 25eko umeak izan behar ditu tope bezala, araudiaren arabera, eta momentu honetan baditugu 25 gela batean eta 26 beste gela batean. Gauza da, azkeneko matrikulazio hau, dataz kanpo izatearekin, hezkuntza departamentuak esaten duena da, hori baimendu daitekeela 100% pasatzen ez den bitartean. Baina, hala ere, zenbakiak handituz gero eta 100% ez bada pasatzen, planteamendu bat egin behar dutela, ez? Eta planteamendu hori ez da zergatik 3. gela osotasunean eraikitzea, baizik eta, banak eta ezberdinak eta horlako proposamenak bideratzea. Alde horretan guk planteatzen genuena da, gure, eta horrela egin izan dugu ere prentxan, ez? Hainbet eskutitz idazten eta gure umeak zenbakiak ez direla, bakoitzak bere beharrak dituela, bakoitza ezberdina dela, aniztasunea, dela boterea, eta zenbakiak alde batera utziz gure umeen eta gure seme-alaben beharrak ikertu behar direla, eta kasu honetan araudiak markatzen duena ez duela balio. Eta egin den proposamenarekin nahikoa ez dela. Orduan, borroka hortan.
Gainera, klase horretatik bi diabetikoak dira eta batek baditu premio espezifikoak, ez? Bai, hori da, karo, legediak ez du markatzen, osasun aldetik beharrak baldin badituzte, ezberdin kontatzen dutela, ez? Bai, behar bereziko umeak premiazko beharrak baldin baditu, bikoitza zenbatzen dutela, baina osasun aldetik arazoak izan da, ez. Zer gertatzen da, bi ume hauek, diabetes mellitus tipo boskaro azkenean, sentsoreak dituzte, neurketak egin behar dizkiote, ez dago, osea, azkenean tutorearen lana da, irakasleen lana da, diabetesa kontrolatzea, eta ez da erraza, ez? Beraiek hartzen duten konpromezu horrengan oso handia da, pendiente egon behar dira zenolako neurketak dituzten ume hauek beraien diabetesean, gainera ezin duzu alde batera utzi, osea, 25 taldea uzten duzu alde batera, ume hori kontrolatzen duzu eta behar dituzun gauzak egin behar dituzu, bai, pintxatu behar baduzu intsulina edo gauza horiek, eta orduan horrek, hori kontuan hartu behar dela, ez dela erraza, eta gainera ni, eske parte izan naiz, eskolara joaten ginenean talde elkarrela gine programa hau egitera, nola umea ongi ez badago, diabetesa duten umeak ongi ez badaude, irakaslea, osea, eske gainean dago denbora guztian diabetesa neurtzen, ez? Eta intsulina jarri behar badu, eman behar diote janaria edo behar duena. Orduan hori ere kontuan hartu behar dutela. Eta hortaz aparte, eta horrela saiatzen dira sinatu duten itun berrian, ez direla bakarrik zenbakiak, eta ez direla bakarrik umeen behar, ikaskuntza beharra, baizik eta gero beste behar asko daudela, ez? Harremanak, erlazioak, eta gauzei kontuan hartu dira. 7 urte dituztela besterik ez, eta beraien artean dituzte, harremanak, azkenean, eske umetxoak dira, eta behar ikaragarriak dituzte. Eta gure helburua baldin bada, kalitate hezkuntza bat beraiei eskaintzea, gauza guztiak kontuan hartu behar dira. Orduan hori da guk egiten dugun eskaera. Gure umeak ez direla zenbakiak, egia esan legediaren arabera markatzen duela, ratioen barruan daudela, baina alde batera uzten dituztela beste behar guzti horiek, ez? Eta behar horiek asetu egin behar dira. Ze azkenean, orain egiten duguna umetxo hauekin, iragarean ikusiko dugu, beraien emaitza orduan, jarraituko dugula borrokan. Irailaren 28an zer gertatu zen edo zer eman zen Zizurko osoko bilkuran? Udaletxe hori da guk, egoera honen aurrean laguntza behar genuela ikusten genuen, ez? Orduan ez bakarrik eskola laguntza, baizik eta, udaletxearen laguntza, sindikatuen laguntza, orduan udaletxea bilkura egin zuen, eta aurkeztu egin ginen bilkurara, eskaera eginez, udaletxearen babesa eta laguntza eskatuz. Eta bertan aurkezten zena zen, hori, azkenean, umeak, zizurtarrak dira, zizurreko udaletxeari dagokio beraien babesa eta beraien ongiezina, orduan eskatzen geniena da, beraiek ere, udaletxe bezala, alkate bezala eta zinegotziak bezala, hezkuntza departamentuari eskaera egitea. Eta horrela izan zen, udaletxe guztiak aprobatuz, udaletxe guztiak ez barkatu. UPNek ez zuen aprobatu mozioa, besteek aprobatu zuten, eta alkateak hezkuntza departamentuari bilera eskatu zion. Eta pasaden asteko ostiralean elkartu zen hezkuntza departamentuarekin. Eta zer zuen hezkuntza departamentuak honen aurrean? Azkenean bertarat, guk eskatu gainera, udaletxeak, alkateak eskatu izan zuena da, bilera horretara, beraz bakarrik joatea, baizik eta gurasoren bat, ere, edo apima, norbait agertzea eta eskola. Hezkuntza departamentuak esan zuen, ezezkoa eman zuen, eta bakarrik alkatea hartuko zuela bileran. Orduan alkatea joan zen, eta bertan esan zutena zen, legediaren barruan daudela, eta zegoela asko egiterik, 6 sesio edo 6 ordu ematen zituela, eta hori izango zela topea emango zutena, ez? Hau da, beste irakasle baten
6 ordu eskainiko zizkiela ere bigarren mailako umetxoei. Eta horrekin geratzen gara, ez dutela gehiago emango, berez, esan dute Hezkuntza Departamentutik. Hala ere, Nafarroako gobernuak konpromezua hartu zuenez, momentu baten hezkuntzan inbertsio gehiago egiteko. Bai, hori da. Eta eraikitzen ari dituzten legedi guztien arabera, errepasoa egiten badugu, legedi guztietan, kalitatea, hezkuntza kalitatea bermatzea, baita ere inklusibitatea, ez? Inklusioa eta ume guztien hezkuntza kalitatea. Hortan, ume guztiena baldin bada, ez da bakarrik, ume guztien beharrak aztertu behar dituzte. Orduan, ja pasaden urte hontan, urtarrilea otsailean ja sindikatuekin pakto berria eraiki behar zuten, eta ez dakiz zer, ratioa jaitsiera, inbertsioak egin behar zituztela, eta orain, momentua dutela, argi eta garbi utzi dugula, momentua dela ratioak jeisteko, lehenengo pertsonak ikusi izan dugulako zenolako arazoak dituzten gure seme-alabak eskolako egunerokotasuna eramateko, martxan jarri dezatela inbertsio guzti horiek hortan. Hezkuntza kalitatean, ez bakarrik infrastrukturan edo geletan, baizik eta ere, irakasle gehiago kontratatuz, ordu gehiago eskainiz, umeen beharrak asetuz, eta ume guztien beharrak. Zein da irakasle hoien egoera? Haiekin hitz egin duzue? Zer sufritzen dute edo, zer zertitzen dute honen aurrean? Bai, azkenean irakasle bezala ere ez, zu jarraitu behar dituzu, legediak markatzen dituzten ikaskuntza berriak, innovazioa, eta jakiz zer. Eta orduan esate dutena, azkenean estres egoera bat jasaten dute, saiatzen dira ume guztien behar guzti horiek asetzen, ez bakarrik hezkuntzak markatutako ildoak, baizik eta guztiari begira, ez? Eta ez dira iristen. Ez dira iristen irakasle laguntzak sartzen dituzte, behintzat ratuka talde txikietan banatzeko edo gela barruan irakasle gehiago goteko, ez direlako iristen. Azkenean ezin dute jarraitu eguneroko, legediak markatzen duen kurrikuluma ratio hauetan, 25 gelako umeak izan da. Eta zenbatera eskatzen duzue jeistea? Bada mailen arabera, ez, eskatu zenuten? Hori da, azkenean eskatzen duguna da 25, berez, gaur egungo legediak markatzen baldin badu, ratio 25ko izatea, eta 2 gela baldin baditugu, eta 25 eta 26koa, 3 gela egiten baditugu, kalkuloa erraza da, 17 umeko gelak aterako ziren. Eta astelen hontan hasi dira banaketa horiek egiten, eskolako baliabide propioekin. Hau da, guk ikastetxeari, eta ikastetxe osoari, esan nahi dut, ez bakarrik, baizik eta familia guzti saiatzen garen esaten da, gure gelan gertatutakoa ikastetxe osoan nabaritzen dela, azkenean ikastetxe osoko baliabideak hartu dituzte banaketa hau egiteak, hau da, beste geletako orduak kendu behar izan dituzte, gure geletan sartzeko eta banaketak egiteko. Orduan, hau ez da bakarrik LH bigarren mailako borroka baizik eta gela guztietako borroka bat, ez? Eta hori kontuan hartu, berdaz? Azkenean, ikastetxeak egin izan duenak, hori, beste irakasle tutore moduko bat jarri, beste gela bat eraikitzeko, 17koa, baina ez osotasunean, ez daude ordu guztiak horretan. Orduan, eskola guztian zeregina izango du. Eta ikastetxeko zuzendaritzako kideek bat egiten dute zuekin? Bai, hasieratik, beraiek izan ziren hasieran planteamendua luzatu zutena, esan ez zekitela nola egin behar zuten, baina kasuistika, azkenean ez da bakarri begiratzea. Badakigu Nafarro osoan 25 umeko gelak daudela, inkluso 26 umekoak, inkluso 27 ratioaren barruan daudelako legediaren arabera, baina esaten duguna da, ados, badaude,
Orduan, hori, hezkuntza departamentuak hori esaten zuen ere, ez? Eske ez da kasu bakarra badakigu, baina kasuistika ezberdinak dira. Gela bakoitza baitu bere beharrak. Orduan, eskola zuzendaritza taldetik hori saiatu izan dira hezkuntza departamentuari luzatzen, ez? Esan ez, badakigu ez dela gure kasu bakarra, badakigu Nafarroan kasu gehiago daudela, baina kasuistika momentu honetan gurea ezberdina da. Orduan, erantzun behar dugu. Ikuskaria etorri zen, pixkate aztertzea zer egin litekeen gure kasuan, gu gonbidatu genuen gelara barruan sartzeko, eta ez 5 minutuko bisita bat egiteko, baizik eta 6 ordu gela barruan egotea. Eta ea berak zenolako sentsazioak eramaten zituen. Baina nortan geratu da, ikuskariak ere, hori, ezin du azkenean 6 sesio gehiago jarri ditu, baina ez dago besterik egitea. Orduan, zuzendaritza taldetik egin izan dena da, hori, baliabide propioekin, beste gela moduko bat atera. Eta zergatik uste duzu Carlos Gimenok ez dituela jeisten ratio horiek, eman badira beste kasu batzuk, Nafarro osoan? Ez dakit. Azkenean, nun egingo dute inbertsioa, ez? Zer egin nahi dute? O zer da gaur egun? Noiz iritsiko da egun hori? Ustut, egin barko zuena da ikusita zenolako egoera gauden gaur egun, eta ez hori bakarrik, nik uste dut ere ez dituela kontuan hartzen umeabek nondik datozen. Ez? Nik uste, guraso askorekin hizketan ere oso garrantzitsua da pixka bat atzera begiratzea eta ikusten nondik datozen. Kasualitatez, ume hauek hasi zirenean, 3 urterekin, haurrezkuntza lehenengo mailan pandemia ezagutu genuen. Eskolan hasi, eta gutxira, eskolak itxi ziren, eta gero, hasi zirenean berriro, maskarillak, harreman arazoak, erlazionatzeko mugak, ez? Nola zeuden patioen banak, eta, esan nahi dut, ume hauek atzera begiratzen badugu, jasan izan dutena ikaragarria da, ez? Eta atzerapen asko egon daitezke hezkuntzak markatzen dituen ildoetan. Hezkuntza aldetik, adibidez, euskerari dagokionez, 3 urterekin esaten dutenaren arabera, oso urte garrantzitsua da euskera bermatzeko, ez? Gure garunaren prozesuan eta garapenean oso garrantzitsua da hizkuntzetarako. Gure seme-alabek momentu horretan itxiak egon ziren etxean, eta eskolan hasi zirenean irakaslek maskarilla eraman behar izaten zuten, ezin ziren harremanetan egon beste umeekin. Orduan ja, eske bagatoz atzerapenekin. Bagatoz, kurrikulunan ez da moldatu egoerari. Jarraitzu izan du berdin. Orduan, orduan, atzerapenekin datoz, orduan, Carlos Gimenez eskatzen dioguna da, pixkat aratago begiratzeko mesedez, eta zenbakiak alde batera utzi, eta umeari bere osotasunean begiratzeko. Eta berez, beren kargu politikoa, hori bermatzea baldin bada, ea egiten duen, eta ea bere ahoa betetzen duenean, kalitazketa zuzkoduntza eta inklusibitatea eta hildo berriak eta zakizer eta gauza guzti horiek, aberegia den, zen sindikatuek ere ja nekatuta daude hori aipatzeaz eta beharrezkoa dela, eta ez bakarrik umeen kalitatea, baizik eta irakaslegoaren kalitatea, ez? Irakaslegoaren lan baldintzak. Ezinezkoa direla ratio hauekin baldintza onak izatea, eta inbertsioa hortan joan behar duela. Eta zein da egoera gaur urriaren 11an? Barkatu? Zein da egoera gaur bertan urriaren 11an? Nola dago kontua oraintxe bertan? Horrela. Horretan gaude, ja ostiralean alkatearekin, pasaren ostiralean bilera egin zutenean, ezezkoa eman zutenean, gero sindikatuen maila ere elkartu egin zen, bertara agertu zen ere Carlos Gimeno, eta gutxi asko esatea. Horrela mantendu behar dituztela ratioak, eta momentuz horrela izango dela. Orduan, gurasoek, ikusita zer gertatu zen ostiralean, ezezkoa genuela, eta bazirudiela horrela geratu zen gauza,
gure planteamendu izan zen, bueno, eta orain zer, ez? Ezin gara bakarrik geratu eskolak planteatutako baliabide propioekin eraikitako 3. gela batekin, baizik eta seme-alaba txikiagoak ditugunok, eta ikusita gure egoera zein izan den aurten, hau ez errepikatzea. Orduan, gurasoek aurrera jarrituko dugu borrokan, eskaera honekin sindikatuekin batera, eta ez bakarrik guretzako, baizik eta gure txikientzako ere, atzetik datozenak kalitatea izateko, eta hezkuntza kalitate bat bermatzeko. Oso ongi, Leire, espero ezagun zuek eskatutako gauzak lortzea eta hezkuntza hobetzea gutxienez, hori lan baldintzak hobetzeko, ez, irakasleak ere batzutan alde batera uzten ditugula, baina haiek ere garrantzi handia daukatela, ez. Hori da, bai, azkenean, nigu esaten die, zuekin pasatzen dituzte gurekin baino ordu gehiago azken finean. Ze azkenean gero etxera etortzen direnean, ez dakiz zer, gero lotara, orduan irakasleak ere zaindu behar ditugula, irakasleek beraien, eskerrak eman nahi diegula egiteuten esportzuagatik, ez bakarrik diabetesaren gati, baizik eta zenolako, hori, beraien indarra, beraien maitasuna eskaintzen jarraitzen dutelako, eta gure umeak ongi baldin badaude egoera hau izan da, irakasleengatik delako da ere, eta gurasoek egiten dugun esfortzuagatik. Orduan, eskerrik asko, tartetxo hau eskaintzeagatik, Salva Telebistari, gurasoen guztien izenean saiatu nahi hitz egiten, ez dakit zerbait ahaztu egin izango dudan, eta eskerrik asko ere eskolari egin izan duen esfortzuagatik gure kasuan. Mila esker, Leire, eta zorte on borroka honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Iruñeko azken albisteak ikus ditzagun. Batetik udalak taldeei dei egingo die Pamplona Capital Mundial de la Pelota proiektuaren garapena aztertzeko, 2030ean agendaren barruan. Iruñak pilotaren kultura, turismo eta kirol ondarea bultzatzeko Poktefa laguntzen deialdia aurkeztu du proiektua. Bertan, proiektuaren bilakaerari buruzko informazio zehatza emango da pilota kultura ondare gisa, babestu, sustatu eta ezagutaraztea eta turismoaren garapenerako funtsezko faktore bihurtzea helburu duena. Horretarako Iruñak Nafarroako Gobernuaren, Nafarroako Euskal Pilota Federazioaren, Napike Nafarroako Euskal Pilota Elkartearen, Remonte Euskal Jai Berri Fundazioaren, Espainiako Pilota Federazioaren eta sektoreko enpresa eta profesionalen babesa du. Ekimenaren bultzatzaile gisa, Iruñak pilota zale kulturaren epizentroa izan nahi du, nazio mailan eta nazioartean. Horretarako beste ekimen bat zuen artean, Euskal Pilota interpretatzeko zentro bat sustatu nahi du. Pilotaren etxea ibilbideari lotua. Bestetik, Gazteluko plazan tokiko produktuen azoka egingo da asteazkenetik igandera bitartean, 45 ekoizle eta ekoizleren 30 etxola baino gehiagorekin. Tokiko produktuen 8. astearen egitarauan, besteak beste, produktu dastaketak, zinema eta gastronomia ziklo bat eta aurrentzako jarduerak izango dira. Azokak tokiko 45 ekoizle hartzen ditu, eta 30 etxolatan baino gehiagotan banatuta tokiko produktuak eta jatorri deiturean bidez egiaztatuko kalitatezko produktuak erakutsi eta salgai jartzen dituzte. Merkatu honek harreman zuzena eskaintzen du ekoizleen eta kontsumitzaileen artean. Ordutegia goizez eta arratsaldez. Asteazken honetan izan ezik, orduan arratsaldez bakarrik irekitzen baita 9 arte. Gainera azokak aurrentzako gune bat du, txikieko zona, gunea, aire zabaleko ludoketeka gisa funtzionatzen duena zurezko jolas tradizionalekin. Eta amaitzeko guztira 123 ikastetxe, guraso elkarte, klub eta erakundek entrenatzen dute 2023-2024 ikasturtean udal kiroldegi eta instalazioetan. Udalak Arantzadi eta San Jorge, 8 kiroldegiak, futbol eta softball zelaiak, atletismo pista eta Lopez pilotalekua utzi ditu. Bertan futbola, saskibaloia, eskubaloia, badmintona, pilota, gimnastika, dantzak eta bestelako kirol jarduerak praktikatzen dituzte. Baita Iruñeko ikastetxe batzuetako eskola jardueretan eta eskolaz kanpoko jardueren zati handi bat ere.
esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, bihar festa izanen dugu, baino ostiralean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.